Gure Arbasoak sailaren lehenengo denboraldia egin genuenean, askok esan zen inguten, batzuek iruzkin gehiegi ere ez dituzu egiten. Bidean ez galtzeko gida moduko bat behar zenutela. Horregatik, bigarren denboraldia hasi aurretik, beste bideo mota bat egingo dugu. Atzekoz aurrera deitu duguna. Lehenengo denboraldian ez galtzeko, hemen gida azkar bat. Ez dut ureztatu eta begira nola dagoen orain. Gure Arbasoak saileko lehen denboraldian primateak aztertu genituen. Primateen arteko lehen bereizketa sudurrezea duten lemuriformeen eta lehorra dugun aplorrinoen artekoa da. 15. bideoan Madagaskar izenekoa, lemureak hartu genituen aitzakia espeziazioaren inguruan hitz egiteko. Lemuriformeen barnean bi talde daude. Bata lemur deitzen ditugunak dira, 5 familiekin barruan. Daubentonidae, aia, 15. bideoaren protagonista, Lemuridae, Indridae, Lepilemuridae edo Keirogaleidae. Bestetik Lorizen eta Galagoen taldea dugu, Madagaskarren bizi ez direnak. Aplorrinoen taldean sakontzen badugu urrengo bereizketa begi izugarri handiak dituzten tartxeroen eta simiformeen artekoa da. Tartxeroen ingurukoa izan zen 14. bideoa, eta daltonismoari eta koloren pertzepzioari buruz hitz egiteko baliatu genuen. Simiformeen artean bi talde daude. Amerikan bizi den platirrinoena eta mundu zaharrean bizi garen katarrinoena. 13. bideoan bi animalia taldeak aipatu genituen eta plaken tektonikari buruz hitz egin genuen. Azaltzeko nola iritsi ziren tximinoak flotatzen Amerikaraino. Platirrinoen barnean 5 familia bereizten ditugu. Zebidae, Aotidae, Pitezidae, Atelidae eta Kalitrikidae. 12. bideoan, izatxa nola galdu genuen kontatu genuen. Izatxa duten zerkopitekoak eta izatxik ez dugun hominoideoak aipatuz. Zerkopitekoen barruan, 24 genero bereizten ditugu, bi talde handitan banatuta. Talde bateko kide dira mandrilak, makakoak, babuinoak eta zerkopitekuz generoa bera. Beste taldekoak dira koloboak, langurrak eta sudurra handi deitzen ditugun horiek. Hominoideoak izatxi gabekoak gara. Lupa jartzen badugu, adarretik bereizten den lehen adaska ilobateena da. Asiako hegoekialdean bizi direnak. 11. bideoan ilobateen kuadrilla handia ezagutu genuen eta azaldu genuen zer den talde monofiletiko bat eta zer parafiletikoa. 4 genero ezagutza ditugu. Ilobates, julok, nomaskus eta siamang deitzen den tximinoa duen sinfalangus. Bereizten urrengoa orangutanen adaska da. 10. atalean orangutanekin dugun arbaso komunari buruz hitz egin genuen. Eta aipatu genuen agian arbaso hori Asian bizi zela eta ondoren handik joan zela Afrikara gurea den arbasoa, baina ez orangutanena. Eskeman ez ditugu sartu hainbat genero fosil, bideo horretan aipatu genituenak. 9. atalean gorilei buruz hitz egin genizuen eta nola erabili ditugun arrazismo zientifikoa eta kolonizazioa justifikatzeko. Atala serio joan zen bai. Gorilek, txinpantzeek eta gizakiek homininoen subfamilia osatzen dugu. Homininoen barruan, behin gorila kalbo batera utzita, hominini deitzen dugun leinoa dugu. Biziri ditugun lehengusuri gertukoenak ditugu hor, txinpantzeak eta bonobak. 8. atalean hitz egin genuen horiei buruz. Hortik aurrera, hominina deitzen den subtribuan sakondu genuen. 7. atalean, Lucy australopitekusari buruz hitz egin genuen eta nola lortu genuen bi hanken gainean ibiltzea. Australopitekusekin batera bereizi ziren Paranthropus generokoak. Eta hortik, homo generora salto egin genuen. 5. eta 6. bideoak elkarrekin doaz. 5. azaldu genizuen zer den gizaki egiten gaituena eta nola kooperazioan oinarritzen den espeziea garen. 6. bideoan, zenbat giza espezie daude galderari erantzuten saiatu ginen. Eta kontatzeko moduak erantzun desberdinak ematen dituela ikasi genuen. Salto egingo dugu 3. bideora, Neandertalen ingurukoa. Gure gertuko espeziea arbaso ere izan zela aipatu genuen, eta horrek eramaten gaitu 4. bideora. Gizateria osoa definitzen dugunean, Neandertalek ere eragina izan zutelako. Gizateria osoari buruzko bideoan aipatzen genuen nola kolonizatu genuen mundu osoa, Namibiatik Ermuara. Eta azkenik, giza espeziaren azken aldiraino egiten dugu salto. 2. bideoan azaldu genizuen zer ziren kromagnonak eta nola kategoria kultural bat den Europako gizaki modernoa izendatzeko. Azken bideoa, edo lehenengoa, denok gara eneko aristaren ondorengo deitzen da. Eta azaldu genuen guztiok familia bera garela. Eta oso gertutik partekatzen ditugula arbaso komunak. Presta zaudete 2. denboraldirako?
Primate guztiak atzean utzi eta elkarrekin bidaiatzen jarraituko dugu itsasotik ateratzen gure lehen arbasoraino. Hau gure arbasoak da, eta ikusgelan zaude. Posterra gustatu bazaizu, eskuragarri dago Wikipedian, primate artikuluan eta bideonen deskribapenean. Inprima dezakezu, librea da eta. Eta bideo gustatu bazaizu, arpidetu, eman like eta utzi iruzkinak. Ikusten duzuenez, irakurtzen ditugu.